guk reforma laboralarekin oso kezkatua gaude. Eta kezkatua gaude faktore ezberdinen gatik, ez? Bueno, lehenengo faktorea, nundi gatoz? Gatoz, erreforma laboral batetik, Euskal Langilegoaren eskubideak murriztu zituenak, eta baita estatuko langileenak ere bai. Badaukagu gobernu bat estatuan, zeinean beren programa elektoralean eramaten du reforma laboral horren derogazioa. Badaukagu itun bat, pacta sum servanda, PSOE, Podemos eta Bilduren artean derogazio hori integrala egiteko. Eta baditugu beste itun batzuk ere bai, zentzu horretan. Kumplitu behar dira. Daukagun informazioaren arabera, ez da derogazio integralarik egongo, noski, baina eske uste dugu badirela esparru batzuk ikutuko ez direnak erez. Eta beraz, egingo dena da, reforma horren reformatxo bat. Eta gu hor ez gera egongo. Zeintzuk izan beharko liratezke gure ustez minimoak hitz egiten hasteko reforma laboralari buruz. Lehenengoa, negoziazio kolektiboaren desestatalizazioa. Eta beraz, konbenio autonomiko eta provintzialen lehentasuna estatu konbenioen aurrean. Horrek guri berma bat ematen digulako, eta da Euskal Herrian egiten duguna, Euskal Herrian erabakitzen dugu. Hori da buru jabetza. Ultraaktibitatearena ere hor dago, baina gero badira beste aspektu batzuk guretzat larriak direnak. Hau da, ereak, ero despidoak, kontrol judizialik gabe ezin dira egin. Eta hori gure posizioa horren araberakoa izango da. Guk termino eraikitzaileetan plantatzen dugu gure praktika politikoa. Hori bai, guk egiten duguna esaten dugu eta hitz egiten du eta esaten duguna egiten dugu. Eta egiten duguna esan. Eta gu ez gera egongo erreforma batean, nun azkenean gauza estrukturalak ez dituenak mugitzen. Desestatalizazioa adibidez. Orduan, hori da gure posizioa, eta kezka handiz bizitzen dugu, hemen erabaki delako marko batean hori egitea, COEekin eta Comisiones eta UGTrekin. Hori oso zilegia da. Euskal Herrian beste gehiengo sindikal badago. Eta COE ez da aurkezten hauteskundetara. Eta gu, investiduraren blokeko parte gera, eskerrarekin batera. Eta investidura bloke horretan, aukera parlamentaria daude derogazio integralerako. Eta hori ezin baldin bada egin, norbaitik azaldu behar du zergaitik. Zergaitik ezin da hori egin. Eta norbaitek azaldu behar du zergaitik COEek planteatu ditzazken murrizketak erreforma laboral horretan. Ez dugu esaten reprotxe bezala, esplikatu dezatela. Orain, guk gauzak oso argi ditugu eta oso garbi jokatuko dugu. Ez badaude eduki nahikoak, gu ez dugu nolabait ere babestuko erreforma laboral hori.